Aukeran, honintzat baita, Euskal Herria Bilduko kongresu kidea, parlamentaria, egunon? Egunon zueri be. Zer moduz? Ondo. Ondo, Hemen giroa aspergarri dauenik ezin esan. Ezin esan olakorik. Behintzat, bariatua badela, ez da, Bai. Entzala bariatua izan badaukagu. Bai. Eta ezakit, zer moduz sentitu zinean kongresuan, ez dakit, antxe ikusi zituztean Marian Beitialarrangoitia eta zuzer horri biak eskuz esku edo mano, Madrilen mano izango zen. Egoera berri batean, baita zuentzako ere, Amaiurren izanako jarduratik, biok mano ikustera, zegoen alde bat eta ezakit, horrek ze sentiarazi zizun? Taldieri begire egia da, aldea dagoela, zazpitik bira taldea murrizten da, horrek lanerako aukerak be, nolabait murrizten ditu, gauza gutxiagotara heltzen dira persona bi, baina Marian politikari handia da, herri honetan hainbat urte daramatza politikan lanean, eta uste dut, bion artean, gauza asko egin ditzakegula, eta gure lan hildoak markatzen jarraituko dugula. Eta beste aldetik, egoera orokorrari begira, esan nion, Maria, ni hemen zirkora ohitu beharra dago, hemen beti dago txaloak, abutxeoak eta olako giro nahasi zamarra, eta orain badirudi gainera hori gehitu egingo dela, eta elementu berriak sartzen direla zirko horretan. Hortan, Euskaldunak ere nolait diferenteak bakera? Seriagoa da legebiltzarra, gure legebiltzarra, zetateko, edo agian aspergarriagoa esango lukete batzuk, baina ez dakit? Aspergarriagoa ere izango da, ez dut ukatuko, baina Gasteizko plenoetan ni eta urteak dira publiko bezala baino ez naiz egon, baina egia da funtzionamentua eta eztabaidak oso desberdinak direla, ez dago errespetu falta, Madrilen ikusten dugun errespetu falta hori besteak hitz egiten daudenean, ez da inor insultatzen ulkietatik, txaloak ere oso momentu puntualetan eta oso gauza konkretuetan ematen dira, eta hemen norbere alderdikoari astakerarik handienak izan da ere txaloak jotzen dizkio, eta gero beste alde batetik abutxeoena edo bestei kontra egiteko joera hori. Ez hori da niretzat azpimarratuko nukeena Gasteizen Euskal Herriko politikariak on egiten dituela horrek ez, batez ere norberea txalotzea baino besteari errespetu zentzuteak. Digarri egiten zaite, hasierako ekitaldia espektakulo gisa ere kalifikatu izan zen periodiko askotan, baina batzuek bereziki Podemosen espektakulo bezala jartzen zuten oski, baina zekit orokorrean bazuk nola bizi izan zen, espektakulo punturik egon zen horretan? Edo agian izaera desberdin horren adierazgarri? Egia da puesta en estena bat egon zela Podemosen partetik hori uka ezina da, baina espektakuloaren errua Podemosi bakarrik ezin zaio utzi, ze Podemoseke, kargua hartzeko modu berezi bat diseinatu zuen, beste esaten dute si prometo edo si juro, Euskaldunok esaten dugu por imperatibo legal, baina beste guztiek bakarrik si prometo, si juro, beraiek asko zer esaldi luzeagoak esan zituzten, baina esaldi horiek mosten saiatu zena Alicia Sánchez Camacho izan zen orduan, espektakuloa batek bakarrik ez du garantizatzen, ez? Elementu asko sartzen dira espektakulo horretan, eta nuke esango Podemos bakarrik izan zenik puesten estena hori areagotu zuena. Bakoitzak bere alea jarri zuen horretan ere. Eta taldea osatzeko arekina egintzen duten, Eskerra Republikanarekin, eta Ezker Batuko Unidad Popularrekoekin, eta hori mailak ukatu egin dizue. Beste behin ere. Beste behin ere, beraz. Eta hor, eta intentzioz esan izan da, baina diru bide baten bila ibiltzea besterik horretan zemiltzatela besterik ez egotzi zaizue. Esan daiteke, esatea libre da, eta aitzakiak jarri daitezke, baina mahaiko letratuek egindako txostenak esaten du, taldea betetzeko, taldea izateko baldintza legal guztiak betetzen genituela. Eta orduan, argi dagoena da, esaten duten fraude legal hori egin dutela, taldea ez onartzea erabaki dutenek. Ze letratuek esaten badute legalki baldintza guztiak betetzen direla, hor legearen kontra edo legeari kasorik egin gabeari direnak dira, erabaki politiko hori hartu dutenak. Gero esango dute diruagatik egin dugula, ez dakiz zergaitik egin dugula, baina taldea betetzeko baldintza guztiak legezkoak ziren. Eta urteetan erabili diren baldintzak dira, beraiek markatu dituzten baldintzak hain zuzen ere. Eta orain,
tartean gusartzen garenean, baldintza horiek ez dute balio. Beraz, nor da legeari nahi duenean bakarrik kasu egiten diona? Erabaki politiko hori hartu duena. Gobernua osatzeko ariketa guzti honetan, behar bada, asko entzuten hitz bat bada fraude hitza, ez da? Ez dakit, fraude batzuek bestei fraude egotzi behar horretan edo, eta fraude hitz hori behin da berriro. Ez dakit, deigarriten zait, ez dakit, errazkeri gehiagiz ezote den erabiltzen hain justu hitz hori. Bai, batez ere beste buruzari garenean, erabiltzen dugu fraude, eta gero berdinean gaudenean, guztiok saiatzen gara gutxiengoen arteko gobernuak eratzen eta halakoak egiten. Joko politikoa azkenean gaizki edo ondo, baina gaur egun antolatuta dagoen sistema politikoan joko politikoa hori delako, eta horrela funtzionatzen delako. Bai egia da nik fraude hitza ez nuke erabiliko, baina azken egunetan ikusten ari garen mugimendu guzti hauekin bai badago gauzak egiteko modu bat, gaztelaniaz esaten den puesta en estena hori egiten da. Momentu honetan ez du balio ateratzea pertsona bat eta esatea. Badaukate akordioa egiteko aukera halako eta halakorekin eta saiatuko naiz egiten ez. Estenan jartzeko intentzio bat dago. Gauzak esateko intentzio bat dago, ze jende nola esan, zelako proposamenak egin, erregeari ze txiste egin, badago komunikabideak oso kontutan hartzen dira joko politikoan eta oso postureo handia markatzen da, eta bakoitzak ja ez du bakarrik erabakitzen zer esaten duen. Oso argi dago, erabakita dagoela nola esango duen, nori zuzenduta esango duen eta zein den tonoa. Eta fraudea baino gehiago uste dut hori dagoela. Politika espektakulo mediatiko bihurtu dela eta horrek eskatzen du medioetan badakizue gauzak egiteko moduak diseinatu behar dira eta diseinu hori politikan sartu da eta diseinu horrek politika egiteko modua markatu egiten du gaur egun. Azkenean, Lujanek esan baitzuen formek ez emateraino baldintzatzen duten edukia, emamia, ez da? Eta azkenean ez bakarrik kazetaritzen, baizik eta politika egintzen ere, bai? Bai, ez kanpainatik ona nik uste dut aldaketa hundia egon dela azken urte gutxitan, eta azken Estatu Espainoleko azken hauteskunde kanpainatik ona, uste dut oso nabarmena dela edukia baino askotan, badaude alderdi batzu gainera, proposamen asko egin dituztenean, edukiz oraindik betegabeko forma hutsak saldu dituztela, eta forma horiek balio izan dietela iritsi diren lekuetara iristeko. Orduan badago, medioek agintzen dute eta politika egiteko modu horrek agintzen du eta emaitzak lortzen ditu. Bueno, agian deigarri ennetakoa, agian Pablo Iglesias bera, justu erregarekin egon da gero, agertzapen berezi egin zuelako, esan dezagun, bere taldekide guztiak atzean zituela, eta bera hizketan ari zera, eta bere burua presidente horretarako aldarrikatuz, baina baita iaia ministro izan daitezkenen zerrendak eta aipatuz Pedro Sánchezi. Eta hori ere bada deigarria, ez da? Agian puestan estena bat ere hor bat zegoen, baina gainera, intentzio ez ezik, baita mamietan ere negoziaketa, baina haratagoko batean agian, ez da? Bai, hor, Pablo Iglesiasek egin zuen biluste ariketa bat, edo behintzat Podemosentzat gobernu ideala izango litzateken hori mai gainean jarri zuen, inorekin hitz egin gabe, negoziatu gabe, esan zuen erregeari esan ziola estatu burua delako bera zertarako prest dagoen, eta hori bota zuen, ez? Harrigarria da, monarkikoak ez diren alderdiek ere, legitimitate ematen dioten alako momentu batean, erregearekin izandako elkarrizketari, beraien proposamenak argitaratzeko eta esateko, ez? Orduan, aurkeztu zuten, beraien gobernu aukera hori, baina guztion harridurarako hor sartu zituen PSOE, sartu zuen Unidad Popular, baina gero benetan horren atzean ez zegoen elkarrizketarik, ez emaitzarik. Orduan, bilustearik eta esaten dut zentzu horretan, ez, badirudi beraiek aurkeztu zutela Podemosentzat gobernu ideala izango litzatekeen hori, baina berez akordiorik eta oraindik ez dago. Orduan ikusi behar da oraindik ere zer ematen duen proposamen horrek. Baldin eta proposamena baldin bada, edo bakarrik medioi begira egindako agerraldi bat bada, ez da? Bueno, hor bat zegoen, historiak ematen duen irribarre puntu hori, une bat edo horrela botazioan Pedro Sánchezi Pablo Iglesiasek, aukera beraz hor zeukala, akordioa egin ezkero noski. Esateko eta estenan jartze guzti hori, zu Pedro Sánchez bazina nola jasoko zenukeen? Ni Pedro Sánchez banintz
enuke ondo jasoko ze iruditzen zait gauza hauek aurretik hitz egin behar direla, ez? Baina kanpotik begiratuta, onintza izan da, jokaldia ona da. Ze azkenean, PSOE-ren teilatuan gelditzen da pelota, eta da esateko modu bat, benetan nahi baduzue Rajoy gobernutik kentzea, hemen dago gure aukera. Zertarako prest dago Espainiako alderdi sozialista, alderdi popularrari gobernuak kentzeko. Guk hau proposatzen dugu, zer esaten duzu ezuek. Hor argi dago, Sánchez zeharo jokoz kanpo gelditzen dela, beraz, Sánchez izango banintz, elitzaidake jokaldi hori bat ere gustatuko, dudari gabe. Baina benetan, egia da, proposamena kanpotik ikusita, ona dela, ez jokaldia ona dela, da esateko modu bat guk esan dugu hasieratik ez dugula eskuina gobernuan nahi. Zuek ere hori esaten duzue. Hau da gure proposamena. Zuek zer egiteko prest zaudete hor, alderdi sozialistak erantzun egin behar du. Zirte edo zerte egin behar du. Hala ere badu arrazoirik, Pedro Sánchezek esaten duenean epeak eta urratsak banan-banan egin behar direla, eta Rajoyri dagokiola lehen aukera, eta beraz egin behar da duela. Arrazoi puntu bat izango du, baina prozedura parlamentarioa. Baina berez legeak ez du esaten lehenengo hautagaia boto gehien izan dituena izan behar denik. Horregaitik egiten du erregeak kontaktu erronda edo dena delako hori. Kontua da, noski, Pedro Sánchez ataka estuan dago momentu honetan, alderdi sozialistak aukera bat egin behar du. Rajoyk esan du bere buru ez duela aurkeztuko, eta argi esan du gainera, ez duela aurkeztuko, ez daukala behar besteko gehiengorik. Ez duela aurkeztuko oraindik. Oraindik. Ez daukala behar besteko gehiengorik. Hor kontua da, lehenengo bueltan gehiengo osoa behar dela, bigarren bueltan gehiengo simplearekin nahikoa dela. Eta hor dago jokoa. Eta bestalde batetik, badirudi, badaudela alderdi batzuk, tartan alderdi popularra, aurreratutako hauteskundeetan aukera berria ikusten duena. Orduan, beti gertatzen den moduan, joko politikoan batzuk presa daukate, eta beste batzuk itxaroteko moduan daude. Orduan, egia da, alderdi sozialistari tokatuko zaiola, ziurrenez, erabaki bat hartzea. Baina, hau estatu espainola da. Eta estatu espainolean adibidez, erregeak abdikatu zuenean, inork ez zekien zein zen jarraitu beharriko protokoloa. Egin genituen egun bi Madrilen bulego batetik bestera gora eta bera, eta inork ez zekien zer zen egin behar zena. Hau estatu espainola da. Franco hil eta hurrengo garaian, lehenengo aldiz, hautagai batek esan du bere burua ez duela aurkeztuko investidurako lehenengo saioan, eta inork ez daki zer egin behar den, inork ez daki benetan prozedura apurtu daitekeen, egin duena onartgarria den, ez den, orduan, hemen edo zer gerta daiteke, eta beti pentsatzen dugunean gertatu daitezken variable guztiak gertatu direla, beti variable berriak gertatzen dira. Aurkezpen hartan eta bere majestadearekin Pablo Iglesias egon da gero, eta atentzioa dituzian hiru aldiz edo aipatu zuela su majesta Pablo Iglesiasek, halako ezakite, Garzonek Felipe Seigarrena erkidea edo ziudadanoa edo aipatzen zuen bitartean, eta hor baziren halako ñabardura batzuk, ez da, aipagarri. Baina, adierazpen hori egin zuenean edo, gero galderak izan ziren, eta gazetari batek galdera bat luzatu zion Pablo Iglesiasi, nahi nuke une hori ikustea eta zure iritzia jasotzea. Desde aquí querría, ahora que está presentando a su gabinete en la sombra, querría dirigirse a esas personas que tienen miedo a esa coalición, a ese gobierno de coalición de perdedores en ese sentido, ¿no? Gracias. Muchísimas gracias por la pregunta. Precioso abrigo de piel es el que trae usted. Querría decirle que en todo caso, quien ha perdido las elecciones ha sido el Partido Popular, que ha tenido... Bueno, hori zen unea, kazetari batek egin zion galdera, ikusi duzun bezalaxe, kazetari hori emakume bat zen, eta erantzuna halakoa izan zen, eta egia esan, jakin nahi nuke, zure ditzia. Hau erantzungo dizute honintza bezala, ez dakite EH Bilduk zer esango luke honen inguruan, argi daukat, kazetari hori gizonezkoa izango balitz, Pablo Iglesiasek ez liokeela halako komentariorik edo halako ironiarik egingo, eta egia da egiten duela abrigoa, larruzkoa izateari egiten diola aipamen berezi bat, halako kritikarik egin nahiko balu ere,
berriro diot, gizonezkoa izan balitz, heliokeela horrela erantzungo. Eta azkenean guztio gara progresistak ezkerrekoak, baina etxean ere 1000 aldiz egin dudan kritika da, momentuak heltzen direnean, gure botere momentu horretatik, azkenean zuzara kargua daukan politikari bat, eta bestea da galdera egiten ari den kazetaria, ateratzen zaigu gure sutiltasun matxista hori, edo gure barruko matxista sutil hori, eta halako komentarioak egiten dira, eta gainera inguruan dauden emakume askok, barre egiten dute ez, halakoak oso barruan sartuta ditugulako, eta askotan, holako gauzetan, normaltasuna ikusten dugulako, benetan gertatu den detaile itxusi bat ikusi beharrean. 10:00 8 minutu, eta bakizu, gure eskarmentukoak, luze aritzeko gogotan egongo dira zurekin, beraz, ia minutu guztiak nola esprimitzen ditugun, ez da, handik hasita. Antxon? Bai, nik hemen azaldu da, orain jokua airean dagoela eta norbaitek hartu egin behar duela, baina horretan ez zaizu iruditzen, erregeak ez du izan behar duela, nor izan behar duen lehenengo aurkeztua eta lehenengo aldiz bere proposamena parlamentuaren aurrean egin behar duela, eta hori ez duela egin behar ez partidu batek edo besteak, baizik hori gaur daukagun konstituzioa garbi uzten duela nork egin behar duen, eta hori ez duela egin oraindiken, eta horren beste denbora pasa eta zer iruditzen zaizu hori? Bai, argi dago, lehenengo eta behin, joko guzti honen parte erregea izateak ez daukala zentzu handirik. Ez hemen badaude herritarrek aukeratu dituzten hainbat hautagai, eta gero badago inork aukeratu ez duen gizon bat, sekulako botere hartzen duena joko guzti honetan. Hala ere, baldin eta hor jarri badute, bere funtzioa bete beharko luke. Zer gertatzen da lehen esan dudana? Erregeak logikaz Rajoy hautatuko zuen, Rajoy atzera egin du, hau estatu espainola da, eta olako kasu baten aurrean, inork ez daki zer den egin behar dena, eta mundu guztiak albokoari begiratzen dio, ea nork libratzen duen egoera. Baina egia da, bakoitzak bere ardurak hartu beharko lituzkeela, gauzak zirte dozarte egiteko. Nik beste zentzu batean, gu hiruruk, lehenengo transizio hori Franco hil zanean, bizi izan genuen barutik, eta esperantza hondiz. Gu benetan ikusten genuen beste eredu sozial bat posible zela, eta beste eredu politiko bat ere posible zela. Orduan, egon zan, sasi transizio bat, hain zuzen ere, lehenengo aldiz entzun diot Peperi, gaur goizian irrati, lehenengo aldiz entzun diot bigarren transizio bati begira, konsensuaren bila. Esan bezala eredugarri izan zela ora. Guretzat nahiko frustrantea izan zen, lehenengo hori. Baina, 37 urte ondoren, berriro, edutzen zaigu heldu gerala, korapilo hori askatzeko une batera. Zu nola ikusten duzu, aukera badaude urratz batzuk ematen hasteko, nik badakit ez dagoela hori gori, oso zaila dela momentu honetan planteatzea Espainiako estatuan bai eredu sozial berri bat, eta bai eredu politiko berri bat ere, baina ikusten duzu hor gauza batzu mobitzen ari direla, poliki bide bat egin daitekela? Bai, nik zoritzarrez edo zorionez lehenengo transizioa deitzen dioten hori ez nuen bizi izan hor jaio nintzen, baina egia da, egin zenuten lana hundiari esker, garai hobeak bizi izan ditudala haiek baino. Egia da, nik ez dakit trantsiziorako ze aukera dagoen, baina bai gizarteak aldaketa eskatzen du, eta baita Euskal Herrian ere. Jendea gauzak aldatzea nahi dut, hori ikusten da, badibidez, Podemos bezalako alderdiek biltzen duten esperantza eta ilusioan, estatu mailan hori ikusi da. Orduan, jendeak aldaketa nahi du. Ojalá, benetan, aldaketa hori egiteko prest dauden politikariak estatu mailan. Zer esan nahi dut honekin? Lehenengo transizio hartan egin ez zena, haustura demokratikoa, benetan herritarrek nahiko luketen bezalako estatu demokratiko bat eraikitzeko pausu hori, ojalá orain emateko prest gauden. Horretarako badago egon daiteke aukera ezkerreko indarrek edo ezkerrean ari diren horiek benetan aldaketa hori lideratzeko eta aldaketa hori gauzatzeko. Eta guk Euskal Herrian, behingoz, bai Madrilen gauden Euskal Ordezkariek adibidez alderdi gisa joan beharrean
herri gisa joan guztiok, eta Euskal Herriarentzat ere etorkizun bat markatzen hastea. Eta ojala trantsizio hori benetan egiteko baldintzak sortzen badira eta badaude, baina benetan. Haustura demokratikoarekin eta benetan gauzak zerotik hasi eta bide demokratikoetatik gauzak eraikitzen joan da, herrien erabakitzeko eskubidearekin eta abar. Ojala, oraindik ez da argi ikusten, baina badirudi aldaketarako gogoa badagoela. Badakit hipotesien artean ez dela aurre ikusten, baina EH Bilduren eskutan egongo baliz Pedro Sánchez presidente izatea ala ez, bai zuen aldeko botoa beharko lukelako edo zuen abstentzio beharko lukelako, EH Bildu prest egongo izateke hori errazteko, edo lioke emango eta orduan hauteskunde berriak eta hori da prozesu guzti horretan sartzeko bideari atekideki eta utziko izlizkioke. Bai, orain EH Bilduren baitan asanbladak egiten ari dira herrietan inbestiduraren aurrean zer egin. Eta pizkat erantzunen zain gaude. Egia da, eta esan dugu, hitz egiteko prest gaudela indar politiko guztiekin, eta nahi duguna da, kandidateoi buruz baino, edukiei buruz hitz egitea. Guk esan genuen, hiru ardatzen inguruan lan egitera goazela, eta gustatuko litzaiguke jakitea, alderdi guztiek, ze aurre ikusten duten, bai erabakitzeko eskubideari begira, bai azken 50 urteetan izan dugun gatazka armatuaren konponbideari begira, edo bai 4 urte hauetan alderdi popularrak onartu dituen neurri antisozial guztioien aurrean zer egiteko borondatea daukan alderdi bakoitzak. Gustatuko litzaiguke inbestidura hori edukiz jastea, horretaz hitz egitea hautagaiekin eta horrekin eta asanbladetatik datorkigun aginduarekin haien ordezkariak baikara hartuko genuke erabaki bat. Beraz, ez daukazue garbi, kasuan esateaterako, eta gaur bertan, oraintxe esan diate, Pablo Iglesiasek berretsi duela, berak Pedro Sánchezekin, eta beste batzukin, baina Pedro Sánchezekin batez ere akordia egingo lukela, baldin eta bera gobernuan balego, eta koalizio gobernu bat egingo balitz, eta gobernu koalizio ez ezik, gainera proportzionala. Alegia, sozialistak eta Podemosek eta bakargu banaketa proportzional bat eginda. Beraz, edukiak, bai, eta edukiak nik uste dut bai honetan eseri den guztiek esan dutela edukiei behiratu beharra dagoela edo, baina gero aldi berean, badagoelako presa bat gobernua osatzeko, noski gero edukiak etorriko dira, baina kasuntan gobernu osaketaren aldeko presa geri du Podemoseko buruak. Bai, badirudi aldatu dela diskursoa ez, eta orain osatu nahi dutela gobernu hori, edo ez dakit presa denitza, baina egia da orain arte lasai egon diren alderdiak direla orain guztia mugitzen ari direnak, ez? Bai gaur goizean Cospedalek esan duenean irratian, transizio horretarako alderdi sozialistarekin bildu eta gobernu sendo bat egin behar dela, eta bai bestalde batetik, Pablo Iglesiasek esan du behin eta berriro, pres dagoela, PSOE-ri babesa emateko, eta badirudi orain arte geldi egon direnek, badaukatela nolako baiteko presa gauzak egiteko. Baina egia da, edukiz betetzea inbestidura oso importantea dela, azkenean beti ari gara izenekin, eta izenek izanik gabe inoiz ez digute zerronik ekarri orduan, gu pres gaude hitz egiteko alderdi guztiekin, eta pres gaude entzuteko proposatzen duten guztia, baita guk gure ardatzen inguruan egin nahi dugun lan hori azaltzeko ere, eta horren arabera hartuko dugu gure erabakia inbestidura saioan egin behar den horren gainean. Amarra ditugu, baina aukera ematen diate oraindik ere pixka batean aritzeko, ezakit gure solaskideek alderaren bat gehiago daukazuen. Bestelako nik galdetu nahi nizuke, broma, aurreko batean, irrati batetik broma bat egin zioten Rajoy presidenteari, eta hor, datu batzuk ezagutu genituen bat, alegia, Puigdemont presidentearekin elkartzeko preste legokeela, esateaterako. Ezakite, aldorretik ez du konklusioren bat, edo idearen bat egin duzu? Ez dakit, esperpentiko samarra iruditu zitzaidan, broma dela jakin gabe Rajoyren erantzuna, ez? Estatu bateko presidentea en funciones baldin bada ere, jardunekoa bada ere, entzutea esaten agenda utzik daukala, eta si eso ya le llamo el lunes, pizkat, ez dakit lotzagarria, baina ikusten duzu egoera, Katalunia nola dagoen, hartu duen erabakia, egiteko prest dagoena, alderdi popularren diskurso horren aurrean zein izan den denbora luzean komunikabideetan eta gero alako erantzunak emateak badirudi azkenean
horregaitik diot, hemen presidente jartzen dela, hemen balio duena dela, alderdi horrek gai bakoitzaren inguruan hartuko duen erabakia eta egingo duen ibilbidea, ze 1000 aldiz esan dute independentistekin ez direla elkartuko, baina gero aldi berean Rajoy prest dago edozein momentutan agenda nola libre daukan, Kataluniako lehendakariarekin elkartzeko orduan, pizkat esperpentikoa da, absurdua da nola planteatzen diren gauzak. Eta horrek erakusten digu benetan motibo asko ditugula independentziarako, baina motibo bat bai dela, gauzak haingazkin funtzionatzen duten estatu horren menpe ez dugula denbora gehiago egon behar. Bueno, denbora guri ere agortu zaigu, azkenean hortxe karameloekin hautan utzi ditute gure solaskideak ere, baina 10 minutu dauzkagu, bukatu barra daukagu, anintzen betea, ezakit, jarraituko zaitugu, kongresu horretan gertatzen dena ikusiz, baldin eta kongresu horrek irauten duen, ze ez gaitak egu azkenean hauteskundeak berriro ere egin beharko diren, ala ez? Guaziko gara lanean, saiatuko gara beste euskal ordezkariekin hitz egiten aurrera begirako hildoak zeintzuk diren elkarbanatzeko, eta gero ikusiko dugu noraino irauten dugun eta zer ematen duen. Hala izango da. Eskerrik asko, Nintza. Zeueri. Izan, zuekin belaxe naiz, eta albisteak orain, Xabier Usabiaga.